Ongi etorri Leidei podcastera. Surflaria zara, erantzuna, baietz bada zure kresalarekiko menpekotasunak onaino ekarri zaitu. Gure pare izugarrizko istorioak entzuteko urrengo 25 minututan. Ezin duzu surfa burutik kendu eta gaur hartu ez baduzu urrengo saioa noiz hartuko duzun pentsatzen ibiliko zara. Jonki baten moduan, olatu iragarpena kontsultatzen ibiliko zara, agian orain ez, podcast hau entzuten ibiliko zarelako, baina seguruenik biztaratu dituzula iragarpenak edo biztaratuko dituzu. Zure egunerokotasunean noiz txertatuko duzun datorren saioa pentsatzen. Ander López Lerena eta Olaia Elorriaga Urrutia gara, eta zu bezala surfak txoratu egiten gaitu. Ona, estudio honetara, saio bakoitzean Euskal Panoraman sonatuak diren surflariak, sortzaileak, seiperrak, eta surf kulturaekin harremana dituzten pertsonalitateak ekarriko dizkizu patxadas entzun eta disfrutatu ditzasun. Bai, askotan entzun izan dugu kirola zaratago doala surfinaren kontu hau, eta arrazoirik ez zaigu falta. Izan ere zuek ere ohartuko zineten, hondartzan kirolari trajedun eta tabladun pilo bat dagoela, baina surflari, benetan surflari hitza, surflari oso gutxi garela, ez? Bai, baina zu, entzuten ari zaren hori, mareak zure bizitza baldintzatzen badu eta izeek eta itsaskiek loa kentzen badizute, listo, zu surflaria zara. Bai, surflariek zuzendutako eta surflarientzat espreski doan podcasta dau. Hemen ez duzu momentuz behintzat Beach Boysen Surfing USA kantarik entzungo eta momentuz loradun alkandorak alde batera utzi ditugu. Momentuz, gaur estrenarako marradun alkandorak jantzi doguz biok, baina bai, hori izan zen gazteako jende jatorrari jarri genion baldintza bakarra podcast hau egiteko, ea betetzen duten? Egia dan, guazen gure lehenengo gonbidatua orkestera, Olaia, jende jatorra delako mutiko gazte hau, debatik dator eta ametsa bakarra du. Inoiz munduko surflari honenen aurka lehiatzea. Uretan badakizu jende jatorra atsegina eta pala topatzea, askotan oso zaila dela, baina egia da bakan batzuk badirela. Favorez, gozatu lehenengo Leidei podcast hau, Bitor Garita Onandiarekin. Leide, barealdian, Olaia Elorriaga eta Ander López Lerenak sortzen duten kresaldozia. Ongi etorri, Bitor. Zerrik asko. Zer moduz bizi gara? Oso ondo, gustura egia esan surfa munduan murgilduta bain, eta ezin hobeto. Ikasketak momentu enten alde batea lagata eta 100% surfian, así que gehiago ezingo nuen eskatu. Bitor, gu aspalditik ezagutzen dugula elkar, Olaia eta biok txiki-txikitatik ikusi izan zaitugu, baina ezagutzen ez zaituenarentzat. Nor da Bitor Garita Onandia? Orokorrean nik beti izaten dut, Bitor dela pertsona oso langile azteko. Nere burua oso pertsona disiplina hau bezala ikusten dut, oso langile bezala. Eta holaxe, bitzetan esan beharko banuke, pertsona zoriontsu bat eta pertsona oso langile bat. Langilea, surf munduan, noiz esan zenuen edo, bakizu hemen askotan txip aldaketa bat izaten dela, eta noiz esan zenuen, kontxo, nik honetan eman nahi dut nire denbora, ikasketak alde batera utziko ditut, eta 100% emango dut surf munduan. Nik 12 urte arte futbolian ibiltzen itzan. Futbola asko gustatzen zaiten, eraita futbolian aritzezan gaztetatikan, eta nire gaztaro guztia esango nuke futbolian pasatzen nula. Gertatzen dana da, kirol talde bat izatean asko sufritzen nula, zen nire aldetik kriston esfortzua jartzen nun, baina nire taldekideak igual, alferrak zian o lo que sea, eta partidua bukatzezanean eta galtze genunean nik horrekin ezin nun, nire 100% eman da gero galtzia, ezin nun horrekin. Eta surfian hasi nintzen, oso txikitan hasi nintzen, baina beti udan. Eta 12 urtekin hartu nun erabakia surfera bakarri dedikatzeko, eta oso plazenteroa esan ze, zure dana ematen zenun, entrenatzen o lo que sea, disfrutatzen un pila bat, eta gero txapelketa diristezan, eta nik ematen un lan guztia, bueltan etortze zitzaiten, ez? Eta hori da desberdintasuna kirol bat taldian iten dezunean, edo individualki itezunean. Eta
surfa hola ezagutu nun, kriston feedback ona jaso nun nire lanain eta gero emaitzekin, eta esan nun, hau da niri gustatzen zaitena, eta hau ina. Eta orduan, 12 urte initunean, futbola laganun, eta 100% surfian hasi nintzen. Eta hola, buru belarri hortan. Bai, alaxe da, azkenean zuk esan dozuna, kirol, bakarkako kirol bat, errazagoa da, imintzen dozun esfortzua, gero emaitzekin ikusteko errazagoa da, baina, azkenean garaipena bai, baina zelan eroaten dozuz be gauzak ondo ez direnean urtetzen, zelan bakarrik eroatea, saia edo nolakoa da. Emaitza zuregan jausten da, baina zu inguratzen zaitun jendiak ere pisu oso handia daka, zure entrenatzaileak, zure gurasuek, danak ez daude bakarrik galtzen dezunean, segituan zure gurasoa lagundu nahi dizute, zure inguruan talde polit bat baldin badakazu, inoiz etxea bakarrik sentitzen, eta egia da galtzeak gogorra dela, ze responsabilitate guztia, ardura guzti hori zuregan jausten da, eta sufritu iten dezu momentu horietan. Baina beti galtzen dezunean, o beti oztopoa dakasunean, nik uste bukatzen dezula ikasten kristona. Beti gauzak ondo dijoa zenean, burari ez dizkezu bueltak ematen. Eta, ondo dijoa, hola jarraitzia. Baina, gaizki dijoa zenean orduan buruari bueltak ematen aztegea, eta nik uste hor sortzen dela askuntza bat pertsonalki eta profesionalki kirol munduan. Orduan, ez naiz bakarrik sentitzen galtzen detenean, gauzak gaizki dijoa zenean. Bai saiatzen naiz ardura gehiena nire buruangan mantentzen, eta gauzak niregan ikasten hobetzeko, baina talde polit badakat nire inguruan, familiak asko apoiatzen nau, entrenatzaileak ere, eta estruktura oso polita dakau, gaur egun, orduan ez dut hainbeste sufritzen galtzen detenean. Nik horri erreparatu nahiko nioke, adibidez, oin eskuartean zer daukazu, zergatik ari zara entrenatzen edo zertarako ari zara entrenatzen? Oain momentuan nik esango nuke basktimen asuntuakin eta dena bidea nahiko argi dakaula eta estruktura oso ona dakaula gure helburuak lortzeko. Helburua handiena argi dago diala joko olimpikoak. Azkenean dirua horregati dago eta guri apoiatzen digute hortarako. Azken helburu bezala eta amets bezala esango genuke, ez? Baina momentu honetan ni semiprofesionalki nabil kirolan munduan surfeatzen, ezin dut esan profesionalki bizi naizela, ze azkenean gure gastuak, gure ingresoak eta gastuak berdina dira praktikamente, ze surfa dakizun bezala oso kirol garestia da, bidai asko daude. Orduan, momentu honetan semiprofesionalki nago eta esango nuke trantsizio etapa baten bezala nagola, eta nire helburua izango zen hurrengo saltua eman eta profesionalki surfera dedikatzea. Eta horrek eramaten duna da, emaitzak hobia dianean, zalantzari gabe ingreso handioak izango dituzu, markak gehiago fijatuko dira zuregan, eta laguntza gehiago izango dituzu. Orduan, trantsizio etapa baten nago, semiprofesionalki une honetan, eta nire helburua da, salto ematea profesional probatzen esan genezake. Bai, hori da, probatzen. Ez gustatzen probatzen hitza, ze azkenean definitzen duzu probatzen rollo, proba atingo, eta baina gila da ikasketak alde batera ditzi dituzula, ez? Bai, proba baino gehiago nik izango nuke apustu bat, bai. Ze proba hitzan iritzait, 50-50, ez? Eta ez dakit, nik uste ez dezula bala pentsa behar, handian pentsatu behar dezula, eta apustua da, eta lortuko, así que, hortxe guaz, bai. Ondo dau, Bask Teamera apurtxu beti intzutzen, gure entzuleta ikusleentzako, estrukturari buruz hitz egin dozu, baina sakondu dezakezu apurtxu bat, zer da Bask Team, zer egiten du, zer den Bask Team, gutxi gora bera, jakin badakigu, baina... Batez ere surf munduan, zenbat zaudeten hor barruan, programa horretan, eta... Bask Team azteko da, bi atal bezala, alde batetik da instituzio publiko bat, baina bestalde ere bai da enpresa pribau bat. Guk jasotzen ditugu gode bikaintasun proiektu baten barruan. Euskal Herriko Surf Federazioa kontaktuan jartzen da Bask Teamekin, fundazioakin, eta Bask Team fundazioak esaten du, guk diru bat emango izuegu, bion artean diru bat jarriko dugu, eta esango dugu, Euskal Herriko surflari onenak edo ikusten deunak proiektzio onena izan dezaketenak joko olimpiko batzutara iristeko egun baten, hauengatik apostu egingo dugu. Eta proiektua sortzen da horren inguruan, ez? Guk
guk jasotzen dugu apoioa adibidez, entrenatzaileak ordainduten dizkigute, gure preparadore fisikoak baita ere, fisioterapeuta dauzkagu gure esku, psikologoak ere bai, gero erresidentzia dena ordaintzen digute. Hau da, eguneroko gastu guztiak Bastimek kubrituten dizkigu. Eta hasieran horrek kriston konfiantza ematen dizu, eukitzea holako fundazio bat, federazio bat, zure atzetikan, tekniko bat, epaia izan dana, 20 urtetan, 30 urtetan zehar. Filipe. Jatir, surflari profesionala izan dela, eta, kriston esperientziak ala teknikoki batez ere. Gero, aritz izeneko gure entrenatzaile fisikoa, struktura oso handia da. Guke, zuzenki ez dugu dirurik jasotzen, baina kirolari bakoitzak presupuesto moduko badaka, eta ordaintzen digute, esan dizuten guztiak. Gure eguneroko gastu guztiak. Eta asko eskertzen. Eta nola iristen da momentu hori? Txikitan egia da ikusi egin zaitugula ikas txikietan, Euskal Herriko Surf Federazioak antolatutako gazte surf zirkuito horietan, baina de repente iritsi egin zen momentu bat, eta zugatik egin zuten apostu. Zelan izan zen momentu hori, eta batez ere etxean zelan jaso egin zuten hori? Hasieran txoke bat ezela izan zen, ni goratzen izan 17 urten eskan, 2019ko urria azaroa hola zen, eta nik bilatzen nun beste saltu bat ematea, beste puntu bat, 17 urten eskan, eta esaten hurren urtean ere azken urtea junior bezala, 18 urte azpiko kategorian, eta orduan entrenatzaile aldatu nahi nun, zarautzen ibiltzen itzan, ikasketak ere a distantzia zinitzen egiten, hain ez eta postu egiten, zein goet, ez? Eta orduan zinitzen, kontaktatzen jendia entrenatzaileak zerbait aldatzeko. Eta kasualidadia, nik uste, nik indako esfortzu horregatik, pertsona bate iritsi zitzaion, nik nahi nula benetan dedika hortara, ez? Eta pertsona horrek, Mikel Zalakain deitzen dana, deitu ziten. Tipo jatorra, ez? Tipo jatorra. Tipo gorra, eta jatorra. Profesionala, Niretzat tipo 10, nik admirau ditet gizona, eta ez da hemen hitzeitengo delako eta ondo gatu nahi detelako, que bialiko jot podcasta ere, baina ez, tipo asko lagundu dit, eta bere izateko era kuriosua izan arren, nik uste jende kurioso behar da mundu honetan, desberdina, eta oso ondo jauzait. Orduan hori, hasieran txoke bat izan zen, deitu zigun, komentatu zigun behitu, etor zaite, proiektua dao, azteko 24/7 surfea dedikatzeko, nahi olako gozek. Hostia, ikaratuta ez? Ikaratuta ez, todo lo contrario. Motibatzea. Claro, batean esate dizut ez, centro de alto rendimiento modukoa da, etxetik kanpo zaude, hostia, claro, golpe bat hasieran, ez, gurasoak beldurtuta. Zuk ikustezu surfa modo, bidaiatzen egongo naiz, surfeatzen egongo naiz hortikan, tal, baina azkenean gaur egun oso profesionalizauta dago dana. Eta egon beharrezu, 100% estruktura hon batekin entrenatzen. Eta hasieran esate dizut, txokia izan zen, baina kriston aziertua sartu izana. Eta orduz geroztik iritsi egin ziren babesle potoloak, sponsor potoloak, edo zelan izan zen, Ez, egia esan, enpresa pribau batek zuregan apostatzea gaur egun komplikaua da. Bide publikotik juti asko zerrexo da, kirol olimpikoa bilakatu da. Orduan esate izutena, Bastimena etzan existituko, kirol olimpikoa espalitz izango. Eta nola bide publikoa askoz gehiago nabarmendu dan, bide pribaua indar asko galdu, ez da, danak gora itea oso zaila da, numaitetik esplotatzen du. Orduan, enpresa pribauek askoz apostu txikiagoa egiten dute gaur egun, eta zugaletu esunagatik, abiez Quicksilverrek niri ez dit kristuana ematen, laguntza txiki bat emateit, baina nik eskertu ditet hori, eta hola da, osea, ez zan izan boomikan, Bastimen sartu izanak etzun ekarri olako boomik, baina bai emateizu pixu handia bat, figura publiko bat bilakatzea azkenean, eta jendiak beste era batera ikuste zaitu ere. Eta hori, enpresa pribauek gaur egun oso ondo mugitu behar zea, eta batez ere edo oso emaitza hona dazkazu, edo sare sozialetan makina zea. Orduan, ez da errez. Azkenean, zu aktibo zara sare sozialetan, egunero zeo zer igotzen dozu, baina hitz egin dugu Ander eta biok, azkenean surf bideorik horrela estreinu moduan ez dozu izan azken aldiotan edo inoiz, ez? Ez dut izan egiaz, ez naiz dedikatu hortara bideo hori grabatzera, ez egia esan beti jokiet buruan, entrenatu, eta normalean entrenatzen zabenean, zure entrenatzaileak kamera xume badaka, grabazioak oso simplea dira, eta ezin dezu bideo
potente bat publikatu horrela, ez? Egia da hasi nitzela Miguel Egiraun izeneko gizon batekin proiektu baten hola, baina segituan bukatu ingenun, egia esan roi honak atbeakin eta egunen baten gustatuko litzaidake, baina dakaun rutinakin eta hola, zaila da kuadratzia benetan kamera batekin edo bideo polit bat itia, baina buruan dakat hori itiaz oso polita da, eta trailer moduko bat argitaratu nunduala denbora eta jendeak oso feedback ona eman ziten gogoratzen naiz. Simple izan zen bideoa, baina oso kalidade honakin irudiak, leku oso politetan, eta buruan dakat, eta hain gogoratu dira zutela, argeuki, laster ikusiko dezuela zerbait, benetan, Bai. Laster estrellua. Ikusiko dezuela zerbait, bai. Eta gauzatxo bat, nik zera galetu behar nizun. Egun ze badu pisu gehien? Sare sozialek badute pisu gehien ala emaitzek? Nik izan nuke sare sozialek, bai. Tamalez, sare sozialek. Tamalez, bai, esan duzu. nik uste baietz. Emaitzak izan behar dira extraordinarioak, eta surfa ez da saskibaloia edo futbola edo tenisa. Sare sozialetan jarraitzaileak eukitzea, jarraitzaileak, jarraitzaile aktiboak, klaro, zezuk alituzu jarraitzaileak erosi ere bai, eta jarraitzaileak izatea falsuak nolait esateko, baina nik surfa bezalako kirol baten uste sare sozialak askoz garrantzitsua diala. Zezu baldin mazea Europako txapelduna ere Instagramen zeigoko zaizkizu. Maximo 1000 jarraitzaile irabaztegatik hori. Eta 1000 jarraitzaile gaur egun eskez da izer. Zuzaz marka batena eta hola da, eske nik manager batekin hitz egiten kasualidadea punta komentatzen dit, eske gaur egun 100.000tik bera eskez da izer. 100.000? Zoi zer da 100.000 pertsonak zure kontinua ikusi nahi izatea? Eske da barbaridad. Ze pertsonazka 100.000 jarraitzaile, hola, eske izan marzea surfian, 100.000 jarraitzaile izateko, izan marzea munduko... Bai, zete bat, ez? 32 artean, eta hala ere, daude Liam O'Brien, Callum Robson, hau denak ez da 10.000 iristen. Pasada, da. Orduan, nik uste Europa bezalako kontinente baten, sare sozialek garrantzia handia badakatela, emaitze baino. Zuri pertsonalki esan dizute markek? Ez zait tokatu, ze inoiz ez da aterikan jo galdetu zori, naiz jun atezate galdetzen, edo nire kurrikuluma botatzen, edo nire dosierrak presentatzen, ez inoiz eskatu egia esan. Ez, baina dino eta adibidez Quicksilverrek edo... Ez dit eserre exigitzen alde hortatik, ez. Nahiko, suertiak alde hortatik, ez dit gauza handirik exigitzen, esan dizuten emate ditena ere xumia da, ez da gauza extraordinariorikan, baina berak eskatzen ditena exigitzen ditena ez da inungo gauza handirik. Orduan, lasaitasun hori askotan apresiatu egiten da. Igual eskatzei zu hastian 4 post diteko, emaitzak kristonak izateko, eta azkenean zaude esaten, zi mierda, ematea zu arropa pixkat neopreno batzuk 2.000 euro eta zu burua janola, ba. Orduan, hori, aztu zait, zein zan gabera, ja. Lasai, egon. Igual guazen bai bere egunerokotasunari erreparatzea. Bai. Zeiten dozu, bai. Hori interesgarria. Oin lezaman zaudete, ez? Jendeak ez daki. Oin lezaman zaudete, eta superburu belarri entrenamenduekin, surf saioekin bai. Nolakoa da, ez? Bitor gaiten indiaren egun gaur zer egin dozu ona etorri baino lehen. Orokorrian guk igandetan jasotze dugu asteko plan bat, jatirrek irazten du surfeko saioak zeintzuk izango dian, zenbat denborakoak, nun, eta entrenatzaile fisikoak begiratzen du hori, eta horren arabera jartzen ditu saio fisikoak. Orokorrian gure entrenamendu plana izaten da astelenetik ostiralera, gaude erresidentzian, zentruan, eta ite dugu goizian surfeatu, goiza surfeatzen pasatze dugu, gero baskaltzera itzultzen gara Lezamarak asuntan. Zema sartuko saioa? Normalian, nik esan nuke 2 ordu. Neguan gogorra da, ez guaz flotatzera, guaz normalean 25 minutu atera, bai, txanda bat, zemozean denborakin, eta estres horrek asko kontsumitu, ez zaude ordu eta erdi eguneko olatu honen bila, ulertzen duzu. Orduan, nik esan nuke maximo 2. Maximo 2, bai. Normalian izatea ordu eta 40, ordu eta erdi, goizian, atope, atera, eske gero ere... Aipatu behar da, bai, eta nik ikusi zaitut uretan, eta askotan pasaute hor superburu belarri, supertematuta saioarekin, eta derrepente, pum, kronometroak jotzen du, atera egiten zarete, eta ni pentsatzen, tipo hauek, aterako dira jada, aldatuko dira, eta txera joango dira, baina ez, atera egiten zarete, feedbacka jaso, eta berriz ere buelta. Normalean 2 aldiz, hola, saioko, eta horrek asko kontsumitzen zaitu. Eta aparte, zuk surf, esaten nuna, ez? Goizian guesnatzega igual 6:30, gozaltzera guaz, estiramendu batzuk ite ditugu, eta surfeatzera guaz. Eta surfeatzea ordu eta erdi, eta jendeak esatu, eze gutxi. Kontua da, jumarzala, ondartzaraino,
leku egokia bilatu, Yeah. aldatu, neguan ematula armadura jartzen aizeala, gero, pentsatu entrenamendu esun, entrenatu, atera, berriz aldatu, berriz kotxea hartu, eta etxera jun. Osea, traiektu hortan traiektu hortan, zuk aldezu gimnasiora jun, desan, ordu eta erdi entrenakoet, pum, jazta. Baina surfa ez daula, surfa, kotxe hartzen, lekua bilatzen eta aldatzen naiz, pum, esan dizuten guztia. Hola, surfa gana, bai, tranquilamente, goiz guztia, sortzitatik ordu bat eta, jazta. Aprobetxatu, galdun, inbertitu, bai. Batzutan galdu, batzutan inbertitu, olatuen arabera normalean. Zuek ez diozue reparatzen be bai baldintzei, ose, askotan entrenatzea baldin bada helburua. Ustezuna baino gehiago, ze asko nekatzen du, olatu txarretan surfeatzeak asko nekatzen du. Eta gehiago denbora askasunean eta entrenatzaia esan, 6 bat eta 7 bat, 20 minututan. Sartzea eta kriston olatu txarrak, tio, desatezu, joe, tio. Ze hotz, ze olatu txarrak, hemen entrenatzen, eta batean entortzea izu irudi bat indonesian tipo bat bat diten hori Instagramen, joder. Hori, goizean ordu eta erdi, arratzalean beste ordu eta erdi, eta gero saio fisikoa arratzalean pare bat ordu hola. Bai, orokorrean entrenatzitugu 5 bat ordu egunean, entrenatu. Baina esate izutena, trasladuak, olatu bilak eta guzti horrek, eske, bueno, Ruben psikologia ikasten dabila bidez, nerekin entrenatzen duen kidia, eta eske ez daka denbora, tio. Goizeko 7 esnatze ganetikan, gaueko behatzetareta, etxe irizte gala faltzeko, eske ez da gautarterik. Eta jendea flipatu iten du, esaten du, baina nola da posible, eske hola da, tio. Hola da, eske, balemazia oso kuadeza kuadrauta dena ere, ez dezu oso zaila da denborateatzea ikasteko, oso zaila. Eta surfsaio libreak, zelan egiten dituzu, edo aste tartez, aste detik ostiralera ez da denborarik horretarako? Normalian beti entrenatzaia dakau kanpoan, baina bai izaten da, esango nuke 70-30 bat. 70 izaten da entrenatzaileak helburua jartzen dizu, eta zu helburua betetzen saiatuko zea, eta 130 izango da, libre, esate izu, ordu bete indezu surfa, helburua bete dezu, o ez dezu bete, imagina, dan arraiauta zabe, Filipe, azerren hau gaur, arazo dakat, eta esate izu, venga, juno 30 minutu, eta lasai surfeatu, ni grabatzei zut, zu lasai. Helburu barik, azkenean denborakin jolastia, guzti horrek pia konsumitzen, ez ez dezu imaginatzen. Askotan oso frustrantia surfa, sartzea 20 minututan imarrezu 6 puntuko latu bat eta 7 puntuko bat, eta 20 pertsona uretan, de hecho, zurekin koinzide 3 larenan, eta 2, egon naiz, 20 minutu pikoan zai, kriston korrontia zehola behin, eta tean izan olatu txar batekin, zaten, baina eta gaina, zua izan hitz egiten irratia iburuzta hola, eta ni neon pentsatzen gehiago denboran eta ateain behar nintzala, kezuri kasu egiten, eta gaizki sentitzen izan, Ander flipatzen haiko, ni hola nintzen, ez ni roi, bale, Anderrek surfitzen deu, azkenean denbora pasa bezala, eta zu entrenatzen. Gainontzeko korrela egiten dugu. Bai. Eta gero, nik baina lasai, ez dut alakorik pentsatu. Igual pentsa, tipo hau, tio, bale. Ez. Baina, justo kuadrau degun, bueno, azkeneko aldia oso ondo, rollo honian neon uretan, baina lehengo biak, eski nahi nun atea uretatik, eta edin nun izer hartzen, ana kabre hautan egon jende asko zehon, Rubenek pare hau du rebenta bizituen, eta igual, mikaguen jo. Baina, ez orokorrean. Eta itxasertzera zoazenean entrenatzaia grabatzen dagoen tokira, zer egiten dozu, zergatik hartzen dozu kronometroa, bueltatzen zara itxasertzera, gero barriro uretara, hortze zer jasotzen dozu, feedback, gomendioak, hau zuzendu behar dozu, esku hau, edo zer nolako tipak ematen dizkizu? Normalean helburuan arabera, bera jartzen behizkizu, 30 minutu, 2 olatu eta 2 maniobra minimo olatu bakoitzean, berak apuntatu iteu dana, Filipen kasuan adibidez, berak apuntatzen du guztia, ateatzega eta feedbacka emateko, esateko, Bitor, giroak hola izea egiten, behitu, kamaran erakutsiko izut, kombinazioa ez tezu ondo enlaza, o ezak zer, asko zentratzea teknikan, baina baita ere taktikan. Ze Filipe esan dizuten bezala epaile izan zen, eta orduan berak beste era batea bezala ikusten du surfa, ez jatirrek bezain teknikoki. Eta normalean hori feedbacka da, helburuan arabera, berak apuntatzea ditu gauzak, helburua bete duen edo ez, ze alde unin hobetzeko. Ez gaur goizean, Laredora jungea, eta taktikoki fatal galduta ongea. Gaina Laredo handi zeon, lekuan ez geha egon, jateagat, esan ego, behitu, sartu beharrian hola rodeatzen pikoa, sartu betikan, eta hola olatu txikiak hartzea dakazu, eta
olatua nun lertzen duen ikustea, kasue. Horren esan dizutena, helburuan arabera, berak feedback amateko. Berak, Jatirrek edo Filipek. Bueno, iritsi da, bakizu hemen Leidei podcast honetan, badagoela ere aldarrikapena eta salaketa egiteko unea. Salaketa gunea deitu izan diogun honetan, bueno, eukingo duzue, gonbidatuok, eukingo duzue aukerea surfetik kaskartzen zaituen edo zerbaiten inguruan berba egiteko. Orduan, urrengo minutuak, hartu 2 minutu, bat, edo nahi dozun denbora, surfetik kaskartzen zaituen hori komentatzeko. Gauza asko esango nituen, baina ez den nahi traputan sartu. Así que, bueno... Guzti zaitez, Vitor! Ez gauza gehiagri da, eta gehiagri guztitzea ez da komeni. Oso jatorra da. Eske tipo jatorra zara. Baina jende asko, nik esatet, jendeak bapatian, Vitor, zuretaz gaizkitze egiten dute. Nik esatet, nola posible, tio, zein da tontua. Ez nahu ezagutzen, tio, ez nahu ezagutzen eretaz gaizkitze egin badu. Gero nik esatet, denaiz, 1 euroko bilete bat, ezin dut pertsona guztia entzat atxegin izan. Baina, bueno, salaketa. Salaketa hori. Ez da surfeko gauza bat, baina bai askotan ikusten dugu surflariok, ez? Eta uste entzule orokor bat entzat oso interesgarria aldala izan. Kontua, askotan uretan gaudenian nola, batean plastiko bat ikuste uretan, o uretatik ateatzen eta ondarretan plastiko bat, eta niri horrek benetan izorratu iten, ez dut ulertzen nola jendiak, bukatutakoan Coca-Cola bat edo, botatzen duen itxasora, edo botatzen duen lurrera, o lo que sea, eta, hain entorno polita dakau, hain leku politan surfeatze dugu. Eta ateatzia, eta ondarretan ikustia plastiko bat, ikustia dana plastiko txikiak, dana mierdaz bete eta ondartza, horrek asko izorratzen dago. Eta nahiko nuke, entzuten nahi dan jendiak, surflariek, o lo que sea, uretatik ateatzean, azteko, plastikoa botatzen duen horietako bat baldin bada, ez botatzia plastikoa eta tontua da esatea, hori azteko. Eta bestalde, uretatik ateratzen zeranean, o surflari guztiak ateratzen geranean, alde honeinean plastiko bat hartu eta sakarrontzira botatzea baldin badakau, kristona eskertuko nula. Eta orokorrean jendeak ez du ikusten, naturan eguna pasatzen ez dunak, edo hiri baten bizidanak, eta iskina guztitan McDonaldseko plastiko bat ikustia ohituta da norbait ez dela konturatzen, baina benetan naturan ibiltze geanak, eta ikuste deunok, mesedez esfortzu bat iteko, eta olako tontokeriak ez iteko, irutzait, como... gure eskuak mostia bezala, inungo zentzurik ez dakan zerbait itia. Inungo zentzurik ez dakana. Eta ertzaintzan bat balin badago izun batzu jartzia plastikoa botatzen duen jendean. Inoiz dut ulertzen. Jendea plastikoa botatzen eta izunik ez mierda da, tio. Si ez duzik kostatzen, jarri izun bat, 1 euro, pum. Ez du botako plastiko gehiago. Seguro. Zaila da hori, bere norbanako bakoitzak be noizbaitean ikusten badugu, hori esatea, ez? Azkenean lehen ohitura asko zegoen dana lurrera botatzera, ez? Eta ematen zuen itxasoak dana irentzi behar zagoela, eta ez da horrela, ez da zabortegi bat. Hola. Gero ere aipatzekoa da, adibidez plastikoaren kontu honetan, ez dakit nabaritu izan duzun, nik edo ez dakitzuko laia, baina nik bai nabaritu izan dudala udan, edo udan behintzat plastiko gehiago ikusten dudela neguan baino. Depende tokia, eta depende urautxia, eta depende ondartza, baina orokorrean esango nuke, udan plastiko gehiago badagoela. Igual itxasua bario da olako alda izan. Izan leike, edo jende gehiago. Jende gehiago. Ondartzan, baina nahi asko izorratzen hau kontu horrek, eta benetan jendia ez da konstiente, nik uste, inkonstienteki egiten du jendiak. Eta edukazio bat da, eta aldatzia da kontuak pixkanaka. Baina hori, surflari aldimazea, uretatik atea, eta plastiko txoat hartu da. Zer ikusten badozu, eroan, ez? Traje barruan sartu eta etxera eroan. Zer da horrela plastikoari dagokionez, horrela ikusi izan duzun gauzarik arraroena flotatzen? A ber, ez dut gauza arrarorik ikusi. Bueno, baina igual nazkagarriak edo. Batzutan igual, ostia, medusa gigante bat, pentsatzen zu eta ez, tio, plastiko gigante bat. Eta zu, baina nola da posible, baina holako plastiko bat, uretan, eta, nola da posible, eta horrek, Petsa, ez dakit, itotzeit burura irudi bat, arrain bat batean plastiko horrekin gainean, o plastiko hori jaten saiatzen. Edo guk jaten, ez? Guk jaten dugu hori. Bai, beti entzuten da hori, ez plastiko txiki askatela, arrainak ez dakit zer.
jakin zazu, baina hori, gauza harrarorik ez dut ikusi. Ez. Ez dut ikusi. Ba, igual nizakit tampoi bat, Edo kondoiak, bai. kondoirik momentuz ez dut ikusi. Lurrian gehiago, lurrian igual urazpian daude, jakin zazu. Bai, zu ikusituzu. Jode, kondoiak da ganaz. Bai, Hanik ez dut ikusi. Bai, batu behar dituzu. Batu. Hori guzti maizue batu. Ez. Baina ez dut ikusi momentuz. Bai, baina... Igual ez fijatu hainbeste. Ez, zeo zer ikusten badugu batu eta norbait botatzen ikusten badugu hori da garrantzitsua nire ustez. Bai. Joan eta aizu, batu hori mesedez. Bai, Hori bai. jauzi egin zaizu. Hori da. Hori oso garrantzitsua. Pues bukatzen joan beharko gara, ni super gustora nago, eta beste ordu erdi bat nago nuke zurekin hemen Bitor, bakizu. Eskatu behar diogu abestitxo bat, edo Bai, Leidei podcastean, salaketa gunea sortu dugu, eta bukatzeko, ba hori, zure abesti gogokoena, edo surfarekin erlazionatuta, oso erlazionatuta duzun abesti bat, eta zergaitik. Ba, behitu, gaur egun hola oso abesti famatua da, eta esan rollo oso emateit, Hit Waves izeneko abestia da. Eta ez eukiarren zerikusirik surfakin, ba, Hit Waves hitzak surfa gorazten dit. Eta egia esan oso doinu atsegina daka, eta oso ritmo polita daka, eta gustatu ditez eta bestia. Eta zer ekartzen zaitu burura? Ba, olatuak, hit waves entzuten detenean, ba, olatuak etortzen eskit burura, eta rollo ona surfeatzen, hit ere bai, bueno, manga edo hitek berua esan nahi du orokorrean, orduan, entonces, como olatu beruak, nizakit Maldivas, olako leku tropikalak, bai, rollo ona emateit, eta bestiak gero oso lasaia da, oso rollo ona emateit, bai. Bitor Garitan handia. Eskerrik asko. Zuei. Esker, etortzearen, Leidei podcasta estrenatzearen gurekin. Lehenengo saioa, Asteñu Mundiala, Bitorrekin. Oso ondo, mi esker. Ikusiko gara uretan. Bai. Ondo segi, tio. A ber, rollo honian harrapatzen alzun. Hori da. Helburuak betetzen. Bai. Seguru baiet. Eskerrik asko, Bitor. Zuei. Mi esker. Eskerrik asko. Late nights in the middle of June. He waves been faking